Asteartean hasi zen sekula hasi berretzun epaiketa bat. Asteartean hasi zen epaiketa bat ez 12 katalan soberanistaen kontra, ez da ere 2,4 milioi katalan erreferendumean parte hartu zuten aurria baten baldintzaietan. Ez eta Kataluniako aspirazio demokratiko eta legitimoen kontra. Baita ere Euskal Herritarron aspirazio politiko, demokratiko eta legitimoen kontrako epaiketa bat bada. Zerbait garbi balmako hau da, bozkatzea ez dela delitu, erabakitzeko eskubidea ez dela delitu, autodeterminazio eskubidea ez dela delitu, eta zerbait garbi balmako hau da, demokrazian izan dela demokrazia epaitu. Eta hori da Madrilen hasi den epaiketa hau. Azkenen aurrekari bat jarri nahi da, edozein arazo politiko, erronka politiko bihurtzeko eta korapiloak askatzeko ezinbestekoa dan, tresna demokratikoen kontrako, soluzio demokratikoen kontrako epaiketa bada Madrilen hasi den hau. Gaur hemen ezkea elkartu katalandarren elkartasun keinu bat, huts bat egiteko. Baizik da, elkarlan baterako. Euska asko daukagu jokoan, ez da gure eskubide oinarrizkoak gureak bakarrik, baizik da, ondorengo belaunaldien eskubideak ere daude jokoan, eta zerbait balin bada iritsi balema momentua da, elkarrekin lan egiteko, bultzaiteko, eta Europaren aurrean eta munduaren aurrean erabakitzeko eskubidea eta autodeterminazioa epaitu partez estatu espainolaren autoritarismoa epaitzeko garaia da. Eta ingurra duri.